Euskararen aldeko ikuskizun berezia izan da gaur Donostian. Oporretan euskaraz udalekuetako 80 haurrek euskaraz bizi nahi dut flashmoba egin dute. Kalean zebilen jendearen gozagarri. Donostiako udaleko euskara zerbitzuak antolatutako udaleku hauetan, haurrek ekintza ezberdinak egiten dituzte. Eta gaur, dantzan eta kantuan aritu dira kalean. Nerea Txapartegi, udaleko euskara arduradunak azaldu du, udalekuen helburua haurrek aisialdian euskara erabiltzeko ohitura lantzea dela. Gaurko ekitaldi honetan parte hartu duten 80 haurrak bakarrik ez, 4tik 12 urtera bitarteko 800 gora haur dabiltza, goizero euskararen aldeko udalekuetan. Arro gaude, neska mutil haue guztiak euskeraz entzuteak postutzen gaitu, eta bizi gaitezela euskeraz, beraiek baitira Donostiaren etorkizuna eta euskararen etorkizuna. Hala ere, Txapartegik azpimarratu nahi izan du, euskarak aurrera egitea denon ardura dela. Ez degula euskara eguneroko gure hizkuntza bihurtuko, baldin eta dakigunok erabiltzen espadegu ere. Beraz, hemendik donostiar guztiak animatu nahi ditugu, euskeraz hitz egitera, bai denda eta tabernatan eta non nahi. Donostia euskararen hiria bisera zuria jantzita, hemendik aurrera ere ikusi ahal izango dira udalekuetako haurrak kalean, kantuan, dantzan, zein jolasean. Gau eta egun euskaraz bizi nahi du,